Burpandeleri nola zarete hemen sekulako sasoia daukagu eta beti topera. Saio hontan laubur. Karekoak atalean tipo bat ezagutu dugu eta besorik ez du. Donostian misa kanibalek escape klaseak eman dizkigu. Iago Bartek aurkeztuko digu abereen Kamasutra. Donostian Joanes Pasikok dena eman du aerobik estiloa bultzatzeko kontzan. Listo zarete? Mandoa utzi, segurtasun wala ondo ipini, burpan eta orain ikusten gara. Karekoak atalean jende bereziak aurkezten dizkizuegu. Hori Estatu Batuetan gertatzen da, baina hemen ere Euskadin pertsonai interesgarriak baditugu eta ezagutuko duzuen tipoa besorik ez du. Karekoak atalean orain goazen. Karekoak. Kaixo. Zatozte hona, venga. Etorri, ongi etorriak nire etxera. Guazen. Hau zela nire etxea, zatozte, eta, bueno, erakutsiko dizuet, naiz eta besorik gabe jaio, bi normal bizi naizela, eta pertsona normala naizela. Orduan etorri nirekin. Bueno, hau da nire sukaldea, eta erakutsiko dizuet zelango saltzen dudan, bale? Nire pisukidea super jatorra da, eta prestatu du gozari osoa, eta nik eskertzen diot asko. Mikel deitzen da nire pisukidea, Mikel, agur ero bat, Kakao bat, indarrarekin, hasteko eguna. Normal. Beitu, gaietak binaka jan alditut, beitu, Ui. Azki da. Hau kenduko dugu. Eta istripu txikia, baina edo nor izan aldu istripu txiki bat. Enga. Sartu zait zarto. Palmadita bat mesedez. Sorbaldan. Eskerrik asko. Fruta.
Badakizue fruta beharrezkoa dela gure elikaduran, zen eta vitamina dauzka, eta oso ona da gure osasunareko. Hau nire bizitza da, horrela jaio naiz, eta horrela hasi naiz, eta ikasi ditut gauzak egiten besorik gabe. Bizitza polita da baita ere niretzako. Arazo bakarra, ez dudala lanpostu bat lortzen, eta ez dut lortzen zergatik. Nik oso langilea naiz, jatorra naiz, eta puntuala naiz, ez dut inoiz ez berandu ailegatzen lekuetara, eta jendearekin oso jatorra naiz, ez dut lortzen zergatik. Edozein lana egin dezaket. Adibidez, ez dakit zer, eske kamarero izan naiteke, eta baita ere garbitzaile adibidez, ni garbitzen dakit, nik nire etxea bakarrik garbitzen dut. Zelako eguna gaur. Bueno, ikusi duzue, primeran egiten dut. Norbait ikusten badu programa hau kalekoak mesedez, deitu nazazue, eta nik zuen etxea garbituko ditut. Hori bai, nik nire ritmoa daukat, nik nire rolloa. Bueno, hau ya dago. A ver. Nik ez dudan ulertzen zergatik gaurko gizartea, gobernua, diputazioan eta halako entidade erraldoiak, zergatik ez dute zer egiten gugatik. Ni bakarrik konpontzen naiz, egia da, baina behar bada laguntzaren bat edo eskertzen da. Zeren eta nire pisukidea ez dagoenean, bueno, zaila egiten zait, benetan. Hortza, garbitu behar dira, zeren eta bestela gero, erortzen dira eta arazoak daukazue hauan, bale? Hori badakizue. Menta zaporea nire favoritoa da. Bai, etorri. Bueno. Ikusten duzu, ezta? Ez daukat arazorik gauzak egiteko. Ez duzu usantzen? Usaintzarra dago hemen, ezta? Ai, nire pisukidea beti hasten du, bere kakak hemen, ea? Bueno, hau, momentu batean konponduko dugu. Zelako usaintzarra. Eta txiza utzi du hemen. Ai, ama. Hau, konponduko dugu. Eitu. Paperarekin txizaren tantak kentzen ditut. Bueno, prez kalera joateko? Venga, guazen. Beno, kalekoak ni banoa, zeren eta nire neskalagunarekin geratu naiz. Ondo? Ale, eskerrik asko, eta beste bat arte, agur, agur! Hei! Agur! Skateboard saioan garrantzitsua da Misha Kanibalek klase bat emanen digu Donostitik no complain teknika ezagutuko duzue. Orain skate klasea goazen. Haupa lagunak, ongi etorriak nire burpeko skate saiora. Ni Misha Kanibal naiz, hemen gaude Donostin, Amaraztarrean, parafernalia bunkerran. Bueno, eta gaur, eskolazarreko edo old schooleko truko bati buruz hitz egin behar dugu. No complyari buruz hain zuzen, así que, kexarik ez.
Bazenekiten truko hau Neil Blender artista eta skater profesionalak sortu zuela 80 hamarkadan, ni atzo ikasi nun, interneten bilatu nun, eta badakizute, intelektualdegi Wikipedia. Hemen zuentzat irudi batzuk. Neil Blender, zu baizarela artista galanta. Da bueno, heldu da burpatzeko garaia, akzio pixka bat hemen. Así que altza zure ipurdi lodiak sofatik eta etorri nerekin, ze Misha kanibalek erakutsi behar dizue no complyak egiten. Guazen kalera! Apa lagunok! Hemen gaude, parafernaliako training center sekretuan. Eta bueno, gaur erakutsi behar dizuet no comply bat egiten. No comply sesio batean. Chiquichapas. No comply, varian, no comply, klasikoa. Bueno, familia, espero dut gaurko eskola zaharreko skate sesio hau zuen gustokoa izan dela. Hurrengora arte, eta gogoratu, burpon! Jende askok ikerkuntzak egiten dituzte Kama Sutra hobetzeko. The couple stand back to back and bend slowly until the buttocks just kiss. There's zero chance of arousal. Iago batek bere teknika berria erakutsi nahi zigun. Olako gai batekin ez zinuen Iago ba mori bakarik utzi, orduan laizterka joan naiz elkarrizketa bat egiteko. Burkeriak. Aupa, Iago ba, aupa. Apa, Joki? Oso interesgarria. Elkarrizketa bat merezi du. Bai? Bai. Bale, ba. Goazen? Goazen, ba. Oso naho. Bai, ez dakit. Iago ba, ikusi dugu astoaren posizioa. Bai, astoaren orgasmoa. Horri da. Eta orain zer ikusiko dugu? Bueno, badaukat postura asko, adibidez gazelarena. Bai. Bai. Gazelaren kasuan gertatzen dena,
odolaren txat oso ona da, orduan glandean azkenean eramaten da, behitu, ailegaten da odol dena, glandera, orduan orgasmo potentea eduki aldozu. Adibide bat, orain ikusiko dugu burp saioan? Bai, gero ikusi aldogu nola da gazelaren postura, gazelaren orgasmoa, bai. I know I'd go from rags to riches if you would only... Osona, Eta nor da publikoa? Bueno, ni uste dut Kama Sutra naturala edonor praktikatu alduela, bai gazteak, bai zaharrak, heterosexualak, homosexualak, zergatik ez. Bueno, badaukat beste postura bat igual gazteintzako dena, tximinoaren postura da, tximinoaren orgasmoa. Ikusi nahi? Betxo. Azten da platano batekin. Sartzeko pizka, ez da? Jakoba, eta Euskal Herriko animaleak? Bai, daukat, baita, adibidez, behiarekin. Ordan hori da, behia. Bai, beia. Baina badakizu, modioa egin baino lehen, pizka berotu behar dela ambientea, eta orduan erakutsi nahi dizudana, behiaren musua da. Gozoa. Bai? Bai. Eta, gero badagoena, da behiaren orgasmoa, eta ni ikusi dut, lau orgasmoa bat baino hobeto dela. Nik uste dut. Hori da. Eta zer, 5 aldiz? Bai, 5 aldiz, emakume berarekin, gau berean, flipante izan zen, bai. Eta nungo azten ez da? Donostikoa. Epozik, ez? Flipatu zuen, benetan, Bilbota da, han... Ni uste dut kale bat jarriko dira, kale bat. Orduan ikusi duguna hor behiarena, nahiko bortitza, ez, Jakoba? Bai, hori nahiko fisikoa da, baina badaukat beste postura batzuk, pizka bigunagoak, amodioarekin, adibidez ugearena, azten zara holan, ukitzen, sinuosoki, eta orgasmora edatzen zara, bai. Ados, polita da. Eta amaitzeko, ze iruditzen zaizu, tximeletaren orgasmoarekin amaitzea. Ados, ondo. Beitu, lagundu behar diazu, kapela kendu. Belgarekin? Bai. Gozoa, ez? Bai, oso gozoa. Musuarekin orgasmoa edatzen. Beitu, azten gara holan. Ados. Aerobika gustatzen zaizue? Barkatu Busper, baina nolako emakumeak ez ditugu ukanen gaurko saioan. Joanes Paziko proposatzen dizuet Donostian aerobi klaseak eman ditu. Eta olako ipurdi batekin zeurtzen arrakasta lortuko zuela goazen. Burkeriak. Hei, kaixo Burper, hemen nauzue Donostian. Eta negu honetan, kilo batzuk hartu ditut. Eta gehienak, hemen dira. Ez kesan, eskak, ez zarete bakarrak loditzen direnak. Eta nik, zuentzat, gauza bat badut. Ez naiz gelditzen joaten. Eta nire pekatu txikia da azukrea duten gauzak. Orain, da iristen zaigu. Eta hola segitzen badut, bainu jantzearekin, ez naiz polita izango, baina irringarria. Eta neskekin nola egingo dut ligatzeko? Bakarrik egonen naiz, nire eskuarekin? Bueno, goazen burpatzera! Push me.
and then just touch me till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch me till I can get my satisfaction. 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 Push me, and then just touch me till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch me till I can get my satisfaction. Push. Push me, and then just touch me till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch me till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch me till I can get my satisfaction. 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 Bai, orain prest nago, kontuz neskak banator. Lasai neskak, lasai. Joanesekin beti ondo pasatzen da. Push me, and then just touch me till I can get my satisfaction. Eta bai, orain amaitzen da gure saioa, baina lasai ikusiko gara heldu den astean. Burper, agur! La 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 la